Lakasa naiz, eta gaur kakoratz lan proiektu bat hasteko modu ezberdinak ikasiko ditugu. Bata puntu baxu luzatuekin, bestea puntu ertain eta puntu altu luzatuekin ere. Modu berdina da, baina puntuak aldatuz. Ondoren, hemendik abiatuz, puntu elastiko arrunta egiten ikasiko dugu, eta ondoren, beste puntu elastiko mota hau, perpendikularki antolatzen dena gure lanean. Gelditu zaitez bideoaren amaierara arte eta ez ezazu xehetasunik galdu. Proiektu bat hasteko hasierako katetxo arrunta egin gabe eta elastizitate falta hori ekiditeko, 3 modi irakutsiko dizut. Hau da, modu bera, baina puntu baxu, ertain eta altuarekin. Beti bezala, puntu edo korapillo irristatuarekin egingo dugu, mugikorranekin, 2 katetxo egingo ditugu airera, eta orain, hau puntu baxuekin egingo dugu, lehenengo katetxoan sartuko dugu kakorratza, aria hartu, eta 2 eraztuntxoak prest ditugu. Lehenengo eraztuntxotik pasako dugu aria, berriro ere 2 eraztun ditugu, eta orain bai 2 eraztunak pasako ditugu ariarekin. Orain, hemen beheko partean ikusiko dugu trentzatxo bat formatu dela. Beraz, kakorratza trentzatxo horren barruan pasako dugu, aria hartuko dugu, berriro ere 2 eraztun ditugu, lehenengotik pasako gera eta ondoren hurrengo biak. Berriro ere, trentzatxoaren azpitik pasako dugu, aria hartu, lehenengo eraztuna pasa eta ondoren hurrengo biak. Berriro ere, hementxe betik pasako dugu kakorratza, aria hartu, horrela lehenengo eraztuna eta ondoren hurrengo biak. Berriro ere, horrela, errepikatu, eta horrela jarraituz, sortzen ari gara gure puntu baxuen lehenengo lerroa. Horrela. Guk nahi dugun luzera lortu arte. Eta begira nola sortu den gure puntu baxuen lehenengo lerroa. Korapillo mugikorra egingo dugu. Hemendik aurrera berriro ere 2 katetxo. Kasu honetan puntu ertainak izango direnez, aria hartuko dut, lehenengo katetxoan sartuko dut kakorratza, aria hartu eta orain 3 eraztuntxoak ditut. Pasako dut lehenengo eraztuna eta ondoren hurrengo 3ak elkarrekin. Aria hartuko dut, hemen behan sortutako trentzatxoan sartuko dut kakorratza, aria hartu, orain berriro ere 3 eraztuntxoak ditut, lehenengotik pasako dugu kakorratza eta ondoren hurrengo 3ak. Berriro ere aria hartu, beheko trentzatxotik, horrela, beheko trentzatxotik pasako dut kakorratza, lehenengo eraztuntxoa eta ondoren puntu ertaina. Berriro ere, errepikatuko dugu, hemen 3 eraztuntxoak, lehenengo pasa eta ondoren hurrengo 3ak. Berriro ere, horrela, 3 eraztuntxoak, lehenengoa pasako dut eta ondoren hurrengo 3ak. Eta horrela errepikatuko dut, nahi dudan luzera lortu arte. Eta begira nola sortu dugun gure lehenengo lerroa puntu ertainekin. Eta horrela, gauza bera, elastizitate falta hori ekidingo dugu eta gure lanaren, beste lanaren itxura bera izango du gure lehenengo lerroak. Berriro ere, korapillo mugikorra egingo dugu. Kasu honetan, 3 katetxo izango dira, 1, 2 eta 3. Aria hartuko dut berriro ere, lehenengo katetxoan sartuko dut kakorratza, aria hartu, berriro ere 3 eraztun ditut. Prozesua oso antzekoa da, pasako dut lehenengo beko eraztuna eta ondoren
puntu altua egingo dut. Ari hartuko dut berriro, behan sortu den trentzatxotik pasako dut kakorratza, pasako dut lehenengo eraztuna, eta ondoren puntu altua egin. Berriro ere, kakorratza pasa, hemen ditut 3 eraztuntxoak, pasako dut lehenengoa, eta ondoren puntu altua sortu. Berriro ere, horrela, trentzatxotik pasako dut kakorratza, ondo estiratu, bai? 3 eraztuntxoak ditugunean, ondo estiratu parekoak egon daitezen, pasako dugu lehenengo eraztuntxoa, eta ondoren puntu altua egingo dugu. Eta horrela jarraituko dugu, nahi dugun luzera lortu arte. Eta begira nola sortu den, gure puntu altuen lehenengo lerroa. Orain, puntu altuen lerro hau egin ondoren, bata bestearen gainean eginez, hemendik aurrera irakatsiko dizut nola egin puntu elastiko arrunta, baina hemendik abiatuz, bai? Horrelako katetik abiatuz, elastizitate gehiago eskaintzen duena. Beraz, 2 katetxo egingo ditugu airean, buelta emango diegu lanari, nik izkinetan puntu altu arruntak egingo ditut. Normalean horrela egiten dudanean ondoren gero josi egingo dut, beraz, izkineko aldea modu arruntean egiten dut, zuk elastikoa egin nahi baduzu ere arazorik gabe. Eta hemen hasiko ginateke puntu elastikoarekin. Aria hartuko dugu eta puntu hau modu arruntean hartu beharrean, hemendik sartuko dugu kakorratza, hemendik pasa, puntua hemen kakorratzaren aurrean dago, aria hartuko dut, ona ekarri, 3 eraztuntxoak ditut eta hemen egingo dut puntu altua. Berriro ere aria hartuko dut eta orain atzeko aldetik hartuko dut. Beraz, kakorratza hemendik pasako dut, ondoren hemendik, eta begira nola kakorratza puntuaren atzetik gelditzen den. Hemen hartuko dut aria eta goraino eramango dut. Berriro ere 3 eraztunak ditut eta puntu altua egingo dut. Berriro ere aurretik hartuko dut, hemendik sartu, hemendik atera, aria hartu eta hemen sortuko dut nire puntu altua. Berriro ere aria hartu, orain atzeko aldetik, hemendik sartuko dut, hemendik atera, aria hartu, goraino eraman, eta hemen gure puntu altua. Berriro ere aurretik, horrela, eta berriro ere atzetik. Horrela ere, aurretik, eta orain atzetik. Horrelaxe, eta orain izkineko puntu altuan, lehen esan dizudan bezala, nik puntu altua arrunta egingo dut hasierako 3. katetxo horretan. Eta horrela, ikusi nola sortu den gure puntu elastikoa. Urrengo, gero hemendik aurrera nahi dituzun lerro guztiak egin ditzakezu, noski. Hemendik 2 katetxo hartu, lanari buelta eman, eta puntuaren zuzenbidea jarraituko dugu. Hau da, hau aurretik baldin badago, lehenengo hemen izkineko puntu altua egingo dut, berriro ere aria hartu, eta hemen aurretik baldin badago, hemendik hartuko dut. Urrengoa atzetik baldin badago, atzetik hartuko dut. Eta horrela, puntuaren norabidea jarraituko dut. Hemendik, eta orain atzetik. Horrela. Orain aurretik. Eta orain atzetik. A ber. Horrela.
Hurrengoa aurretik, horrela, eta azkenekoa atzetik. Orain iskinako puntua egingo dut. Hementxe, eta horrela, begira nola formatu den gure puntu elastikoa. Eta aurretik irakatsi dizudan modua erabiliz, elastizitatea alde honetatik eta alde honetatik oso parekoa da. Ez bada berdin-berdina, bai? Izan ere, ia ez da nabaritzen, ez balitz ariengatik, nondik hasi dugun gure lana, bai? Ze bi aldeetan katetxoa dakagu, eta berdin-berdina gelditzen da. Eta horrela, elastizitate falta hori ekiditen dugu. Oraingoan, puntua elastikoa egiteko beste modu bat irakatsiko dizut, baina hau modu zuzenbide perpendikularrean izango da, hau da gure lanarekiko 90 gradu izango ditu, eta puntu baxuekin egingo dugu. Puntu korapilo mugikorrarekin hasiko gara, eta kalkulatuko dugu, adibidez, kasu honetan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Neurri honetako ertza egin nahi badut, horrelakoa egingo dut, katetxo hauek egingo ditut. Ze zuzen bide honetan egingo dugu ondoren lana, behera edo gora baldin badijoa. Ondoren beste katetxo bat hartuko dut altuera hartzeko, eta orain hasiko gara puntu bakoitzean, edo katetxo bakoitzean, puntu irristatua eginez. Hasierakoak kostatzen du pixkatxo bat. Sartuko dut kakorratza, ari hartu eta puntu irristatua. Kakorratza sartu, ari hartu eta puntu irristatua. Kakorratza sartu eta puntu irristatua. Horrela eginez. Berriro ere eta azkena egina dago. Horrela. Hemen egin ditut nire 7 puntu irristatuak. Katetxo bat egingo dut. Airean, buelta emateko, lanari buelta eman, eta orain, puntu irristatuekin jarraituko dugu, baina trentzako kanpoko aria soilik hartuko dugu. Horrela eta puntu irristatuak. Sartu eta puntu irristatua. Sartu eta puntu irristatua. Horrela, beti trentzatxoaren kanpoko aria hartuz. Bai? Ertzak egiteko modu hau, bestea baino, oraintxe bertan irakatsi dizudana baino, apur bat, ez da zaila, baina bai lan gehiago duela. Bai, puntu irristatuekin jungo gera, beraz, poliki. Bai, eta luzera egiteko lan gehiago dauka. Baina baita ere, esan behar dizut, emaitza polit eta profesionalagoa gelditzen dela. Bai? Beraz, lanak ere merezi du. Horrela jarraituko dugu, beti trentzaren kanpoko aria hartuz, hau eskapatu egin zait. Aria aukeratu dut, kotoia da, bere eguneko egunean, eta ez du bat ere elastizitaterik. Eta aukeratu dut, ikus dezazun, elastizitate gabeko ari honekin ere nola lortu dezakegun puntu elastikoa. Beti, 7 puntu irristatuak egin ondoren, katetxo bat airean, lanari buelta eman, eta hementxe hasiko gera berriro
gure puntuarekin. A ber. Horrela jarraituko dut 21 lerro gehiago eginez, eta amaitzerakoan erakutsiko dizut nola gelditzen den puntu elastikoa. Begira, landu ditut dagoeneko lerro batzuk, ikus dezagun ze nolako elastizitatea hartzen duen, bi aldetatik berdina, bai? Begira, kotoi honekin, ia ez duela elastizitaterik, nola gelditzen den. Eta hau, edo nahi dugun luzera lortzen dugunean, itxi egingo dugu eta hemendik, edo beste aldetik, nahi dugun lekutik, perpendikularrean jarraituko dugu gure lanarekin. Listo?